Kaixo, Ibo naiz. Piratesuko monitorea, Saruben, eta ingo dugu beste saio bat paloitxikirekin, baina kasu honetan, zuzenuta erdi maileko entzat, baina, ziko gara, ariketa simplenetik, eta gero jungo gara, pixkanaka, zaltzen. Bueno, ingo beti bezala, beroketa txiki bat, atar nagusia, postura esberdinetan, eta azkenik erlajazioa, bai, orduan, ziko gara, pixkanaka, gorputzeko atalak berotzen, hortako, jarrako ditugu hanka pixka flexionatuta, bizkarra zuzen, sorbalak aurrera, eta sorbalak atzera, bularra aurrera. Artu arran zela zain, unzai txakirik itzen, tripa koztu gabe, zabaldu aliketa gainen, eta ezin zuten egeiago, unaskatzen, poliki-poliki autikan, eta gute zaite izten. Jarretu arran zela kontrolatzen, eh? Beti bezala, geldo eta sakona. Hasiko zaite, esku batekin usten, baloia eta gorak anamatean, sudoretik anartzen. Poliki-poliki, ez dut zuten egia guretzatu, jetxi eskua, jetxi baloia, eta jona askatzen autika. Pasa, beste eskura, gauza bera. Lehenengo bi alditan bakarri mugitzen esku bat, hirugarrenan berriz, biak batera. Igotzen da jaizten abiadura berdina, hori bai. Igotzen zuten bakoitzen baloia kontu zor balekin, belarera gehiagi urbildu gabe. Beste aldera berdina. Eta hirugarrenan, biak batera, hiru gehiago. Zuen erremoan ez dago presik. Lehenengo bi aldietan bakarre mugitzen zute esku bat. Hirugarrenan berriz, biak batera. Maik kasu honetan, mantenduko zute baloia goian. Bai, bi eskuekin eutxita, gorak ere mak poliki-poliki, arren esartu sudurretik hartuta, eta hotik askatzen hasi, baina baloia alde batera eraman. Arra sartzen berriz, erdira. Bez taldean berdina. Hanka mantendu pixka flexionatuta, dute zate txatakatzen. Hasieran pixka tokatzea ekin nahikoa, mugo zate gerago, alba zute, eta kontu handiz, pixka gehiago kertzen. Bibe jo, mantendu tarte txiki bat belarri eta sor balen artean, eta bukatu gozute, eskuak, baloia, erdian dara zuten jeisten bularra lera. Bala, mugoa pixka bat, tensionatzen eskuak besoak, baita zabelare, ez zapaltzen du bakoitzean. Hasiko gara zapaltzen abiz ezkerrakin, bai? Pixka, arrasatzen lasaitu. Gotezen, prestatzen bestalera ere. Peru garren berriz, bia batera. Arraitzen dugu berdin. Baloia eskuekin zapaldu hautsi nahi batzen dute bezala. Beldurri gabe. Mugure pixka zertzen. Jarretzen dugu gauza bera egiten, baina esku bat, ariz ezkerrakin zapaldu eta gero, kontrako hanka flexionatzen dugu. Oina airean jarrita arrasatzen berriz poliki-poliki beak. Besta aldera berdina, eta erugarren berriz, taloiak altxakutugu. Guntekera, arnaz agotatzen adoteika poliki-poliki ustu arte. Arnaz hartzen lasaituzkuak, taloia bera, hiru gehiago, bai, ez konfuntzeko, balareko zapalduzku batekin, bale, eta gero jungozate, kontrako hanka altxatzen. Dena batera ingabe, hola maten zuen denbora, pixka pentsatzeko. Hale, bukatzerakoan, ondopetu oin guztia lurrean, lasaitu eskua besoak, eta jungo zaite, biri biak egiten txorbalekin, aurrera atzera, binak abanakan, ez dute betzera. Kasunetan, arnasketa gartzuen kamuz. Hale, poliki-poliki, no mugitu homoplatoak, eskapulak, eta ez dutenen behez taldera, mugitzen hasi. Mantendu baloia, bularraren lasaitu du txorbalak, eta zabaldu pixka gaio, hankak. Hankak, belaren pixka flexionatuta, bai? Orduan, ingoitu, sentadillak hasieran, zatika. Artu arran zela zai, eta prestaten arrana sabotatzen, ungozate besoa luzatzen, bularraletik urruntzen baloia. Eta ondoren flexionatzen hankak, atratzen inpulei pixka kaporak, arra sartzen berriz luzatu hankak, ia guztiz, eta bukatzen zute baloia urbiltzen bularra. Berri berdina, sena zatika, sentzuen bezala, eta gero, aurra gona bezute, dena batera. Hori bai, bizkarra zuzen mantendu, gorraka da beraka zoztenean, eta ipurdiatea kanporeka, beldurrika, atzeraka. Eka flexionatzea. Jetsi ipurdiak belonen paraino, ez berago. Besta hori, ezkenekoa, ezkeneko saiekera, mantendu besoak luze. Itxiankak, oinak gerrien parean, eta gungara bizkarra biratzen, arna sabotatzen duen barko ditzen.
barretzen duzute bizkurkin usten baloia, arrasatzen erdeaka. Besta gara ordeina errepikatzen dugu, barretzen dugu txandakatzen, baina bakarren mugitzen goiko atalak. Bai, burua, bularra, bizkarra, eskuak, besoak, zaitu berri aliketa gutxen mugitzen bere tokitikan. Bale, bukatzerakoan, urbildu, bularera. Eta, lasaitu bizka besoak. Horain gondan, utxiko dugu, baloia, eskubiko eskuarekin. Bai, ezkerrako hanka, flexionatuko dugu. Oinoria airean. Orduan, horreka pizka bat. Arna sartzen dugu bakoitzean, baloia, urbilduko dugu, belaunera. Bale, ikutu barra zute, ikutu. Eta ondoren, arna sabotatzen, jugara, urruntzen. Hanka, ezkerra zabaltzen, eta eskuba, eskubia. Eskuba aloia, sorbalen pare. Baina errepikatzen dugu lau zei aldiz. Bogostatzen bazetu oina ira mantetzea, ba bestela apoiatu lurrea. Eta gero jumozatea altxatzen. Eta kostatzen bazetu dena batzean mugitzea, ba lehenengo eskua, eta gero jumozatea hanka irekitzen. Beste hanka, lurrean apoiatuta gazutena, pixka bat, flexionatuta, bai, bizkarra babesteko. Bukatzerakoan, jaitxeina lurrea, lasaitu pixka, baloia pasa beste eskura, eta jutezate kolokatzen. Bai, gauza bera, errepikapen berdina, lausia aldiz. Urbildu, arnasa botatzen, arnasa hartu eta barkatu, eta urrundu, arnasa botatzen. Urbildu, sudurretik hartuta, eta urrundu, ahotik eskatuta. Horrek ez galtzeko bestelare, figatzen zate, paretako puntu batean. Poliki-poliki mugitu, presigabe, bestela horreka galtzeko arrisku gehiago. Bale, bukatzerakoan, jetxe oina lurrera, bizkuekin mantendu baloia bularraldean, bularran parean, eta jugu gara rolan eta rola. Hasiko gara rolan, beraka, bai? Artu lasai, sudurretikan, eta askatzen ahotikan, azten gara makurtzen burua. Bizkarra biribiltzen, ateratzen ikurdiak anporaka. Bizkarra luzatzen, hanka flexionatu da mantendu, bai? Lumbarra babesteko. Eta juten gara baloia urbiltzen lurrera. Hor bian, zindugun egiago jetxi, akorrak lasai, eta arnaz agotatzen rolako gorakagoaz. Burua etxakurtu handiz, ez mareatzeko, un balai egotzen, bularren paraino jarri arte. Eta bukatuko dugu bizkarra zuzenekin, bularra aurrera eramunda, sorbalak atzeraka. Berriro berdina. Zuenaren bala zain, bogeimenduan askatzen agotikan, baloia bian dakazuten edo itzultzeran aserako gorara, jungo zate, arras hartzen sudurretikan. Bale, urrego zaiekena, gutziko dugu baloia behian, eta jungorakan luzatzen. Lehen balian bat, luze bestea flexionatuta. Hamar segunduz, saietzen gara irauten, bai? Orduan, gora honetan, juten gara, eskatzen poliki-poliki, ahotikan, eta bitartan ere, tensio pixka bikien edo eskiuti bidean, zerren atzeko aldean. Hanka, luzetutako hankean nabaritu barzuten, eh? Tensio pixka. Gero lasaitu, ez bazatea hamar segundutan izan ez kezkatu, bai? Zaitu, errepeka berdinak egiten alde batean da bestean. Lesio pixka nabaritzekin nahiko, bai? Gehiagi behartu gabe, lesioak saizteko. Ego gara bazute denbora gehiago, ba, guantatu lasaitzago problemik. Eta azkenekoan bia batera. Bukatzerakoan togeleztu balaunak, artorna salasei bizkurkin utzi baloia, eta gungora, goraka. Burrutzen gero zeta gehiago lurretikan, buruak ondo handi saltxatzen, bizkarra beribiltzen, zuzen manten dorte. Bukatzen dugu baloia bularralean jarreta. Bueno, boroketak egin bukatu gu, ziko gara atal nagusiakin. Jareko gara, lau banketan, bai. Burrukun gara makurtzen, bereka poliki-poliki, apaietzen hankabat, ondo beste asku bat, eta ero beste ari. Bale, eskua bularren parean, eta belaunek herrien parean. Tarte txikatutzen zen artean, eta jungo gara. Horkuntan mantendu dugu behian, jungo gara bidez eskubiko eskorekin eusten baloia, eta eramaten kontrako aldera. Hai, gortuta pizka zabela, eta junten gara besoa luzatzen. Arrasatzen berriz, ateratzen. Berri berdin, lau zuia diz, arnaz abotatzen.
luzatu besoa ezkerra eraman da, eta beste eskua, ezkerrekoa, lurren apoiatuta gauna, guten gara, flexionatzen pixka bat, baloia, ezkerra eramaten du bakoitzean, bai? Pixka gehiago, luzatu alizateko eskubiko besoa. Lau zei aliz. Berriro berdina. Ba, eh? Lotza behar ez taldera. Ezkerreko eskuerekin txuko baloia, eta sartuko dugu, esku eta ez, esku bialeko esku eta hanken artean. Horik ipolitzen erremoa, gogortu pixka sabela, baloi horrontzean, geturatzean berriz, lasaitu, azkerkoa, bale, gutxuko galo jalde batera, eta jugu gara, hankak luzatzen, bai? Arna sabotatzen, hankak luzatu atzera, arna sartzen, flexionatu. Bez, taldera berdina, igokogu, gerren pare daino, bale? Bez guarago, gero lumbaretan, minik ez eukitzeko. Atzeko paretek kutuna bazkintzen zela, dure joa, bige jo, nausia dit, errepikatzea egin nahikoa. Bez, hanka luzatu gogortuta sabela, flexionatzen hasi eta lasaitu. Bale, bajungora biharriketak elkartzen, bai? Bari ez, berreko dutxuko dugu eskubikoa eskuarekin. Bajungo gora, ezkerreko hanka eta besoen artean sartzen. Sartzerakoan, gero, ezin dugun erbea luzatu, guten gara ezkerreko hanka luzatzen atzeraka. Arra sartzen, flexionatzen hanka eta erabaten barruraka. Ja, jarraitzen dugu berdin. Iruzpa lau aldita, lau aldita markatu, lau zei alditan. Eta laborrenean, mantenduko dugu ezkerreko hankarekin biribia egiten. Arnaz apolikin polikia hau tigan askatuta. Akorraz lasai, flexionatu, eta saldu barrurako. Berriro berdina. Hankarekin biribia batzutan barrurako, batzutan kanporaka. Bai, bi gehiago, bine biak itarekoan lau aldiz. Bai? Hau bandatu eliketan gora gehiak. Eta bukatzerakoan, hanka flexionatuta bera eraman, eta sartu barroka besoa, ez kubikoa. Bale, errepikatuko dugu bestaldera, fungo gara lehenengo, kasuntan, eskubiko, eskubialdera eraman ezkerreko eskua, bai? Zero, luzatzen hanka, atzeraka. Artu arrasen azai. Kasuntan, eskubiko besoa flexionatu pixka bat, ezkerreko besoa pixka gehiago urrundu alizateko. Eta da horrenean, ezateko ontatzen, biribilak. Eskubiko hankarekin. Ez gakarren mugutzenan, hau nena baizik eran da oso bat. Arra sartzen, jetxi bera, diskatatzen hartziko, berriro sartu, eta bestaldera, bere bilak egin. Bogortu ondo zabela, bire bilak egiten zuten bitartean, bi gehiago, egoatu bi barroaka, bi kanporaka jutezate, txandaratzen. Beste gai azkerkoa, kontuz horbalekin, eskumuturrekin, jarraga berekin abitzen egon, gelditu, bai? Bale, bukatzerakoan, atera, eta utziko dugu, baloia alde batera, bai? Eta datuko gara, gora, azkarko gara, etzan da, buruz gora, bai, poliki, poliki. Baloia, bularraldean, bizkukini untxita, zira batean, hanka flexionatuta, bizkarra osoa burua eta eskapula lurrean apoiatuta, bai? Ordu, naziko gara,
eskua mugitzen. Eskapolak mantendu behiten, hartorren zela zai, botatzen gogortu zabela, eta esku batekin utzi baloia gogorak eramanda. Agasatzen berriz, beheraka. Bez, talera bereina. Eta irugarrenan berriz, bia batera. Errepikatzen dugu berdina, bai? Buru amantzatzen dugu behian. Iro, aio, baloiekin, zapaia ikutu nabe zenute bezala. Hau gazarakoan, besoak luze, baloia goia mantenuta. Gugara, hanka mugitzen, bai? Beste modu batean, hasiko gara ezkerrakoa mugitzen. Orden berdina mantenuta, bai? Poliki, poliki, arnaza botatzen, gogortu zabela. Eta, gero, burbilu beste belona. Horde bera nire mantenduta, jetxi eskubikoa eta gero ezkerrekoa. Gara du jetxi lehenu eskubikoa, jetxi lehenu ezkerrekoa gara eta gero eskubikoa. Asi gara ez ezkerrekin, magoen esiko gara eskubiarekin. Lehenengo pausuan, igotzerakoan, jesterakoan, arnaza botatzen. Bigarrena ekin berriz, zurretik ganatzen. Poliki, poliki zuen erremoan. Ige jo. Eta besta, azkenekoa, bukatzerakoan, hankak, laro gita mara gara duta. Kontuz, bale, magazute lumbarra pixkak ikututa, jarri barko zunkete kohinen bat, bai? Orduan, eskubiko eskorekin etxuko gu, baloia. Orduan, aktorren zela zai, arnaza botatzen biri bilerdia, arnaza botatzen atzerak eraman baloia, eta ez lurrekutu gabe, gertokazuteran arnazatzen biri bilerdia, bai? Berriro berdina, lauzea elizar errepikatu, ukontolatzen mugimendua, azkarregi burutu gabe, eta bukatzerakoan utziko zute baloia meia. Lurrean, bale? Bez hori pixka flexionatuta. Boen beste eskuarekin, arnaza botatzen duen bakoitzean, kongora irigitzen. Arnazatzen berriz, izten. Berriro berdina. Hortu pixka besoa, kukontolatzen mogimendua. Eskuarekin ere, basetu lurrez ikutzen. Eta bukatzerakoan, mantendeko zute, zabalik. Gurutze moduan ezkerroko besoa, bai? Gure balin gugitu goda minatzei harrak. Gauzei aliz, arnaza botatzean, altxako pixka burua, gogortuta sabela, eta gugara baloiekin aurrera karamaten eta ezkerroko eskuarekin urbiltzen kontrako pelonera, bai? Arnazartzen, baloia jaso burua bera, eta ezkerroko eskua ezkerrera, lurrera. Nabaitu bat zute karra gaiak ilepoan buru, mantendu beke. Mugu zinatzen bestela, bakarren mugitzen besoak. Bai, kombinazio pixka besoen artean. Ezkerreko eskua, eskubiko belaunen urbiluta, eta eskubiko besoa, besoarekin, edo eskuarekin, baloi urruntzen eta jasotzen. Bale, bukatzerakoan, jaitxin pixka toinak, eskansatu pixka bat. Berriro eskua gora, kasu eta ezkerreko eskuarekin etxiko zute aloia, eta prezatenean berri bankak, daro, ito nagra dutan, pugozate, bakarren mugitzen ezkerrekoa, arnaza botatzen atzeraka, eta lurretik aldertu okazutenean, arnazartuta, biribilerdia, poliki-poliki, urbiltzen, gerrira. Lau zei aliz, bai, leheno zei aliz inbazute, da, errepikatu beste zei bialdiak konpentsatzen du. Duz hor balekin, atzerakara baterakoan, belarrera gehiagik urbiloa. Dere kasuan bizte bale jo, bale, bukatzerakoan, eskua behian, nabia usten, eskubiko eskuarekin arnaza botatzen ireki, arnazatzen itxi. Poliki kontrolatzen mugimendu bat, eusen jarriketarekin mina edo karra ailekin nabaritzen bat zute, gelditu eta lasaitu, bai? Hau problemikak.
Gugara bukatzen, baina apoiatzen eskuri lurrean. Berreatu benar zeiarrak, bai? Eusen aliz, hartarra zara zei, gogortu zabela etxapiskat burua, baloi aurrundu ezkerreko eskuarekin, eta eskubiko eskuarekin berriz, ezkerreko belaunea aurkilu. Arna sartzerakoan, ezkerreko eskuarekin jaso baloia, burua jaitsi, eta eskubiko eskua konurruntzen ezkerreko belaunetik. Bale, bukatzerakoan, lasaitzen joan hanka bat ez ere, bai? Lasaitu pixka bat, eta txugu baloiek bizkuekin bularren parean. Prestatenen berri hankak, igo, oinak igarrien parean, eta joan gora hankak luzatzen, bai? Luzatu lanka bat, gero bestea. Eta sandagatzen. Joartu bizkat oinakin ere. Ez zuten gehiago luzatu, eta txitaloia, arrasatzen berriz punta, flexion entzak pun. Bale. Ugurra malitan, jungo gara, hankak mugitzen, baina bizikleta moduan, altxako pixka burua, eta bati, beti ikuiko guanka luze, beste flexionatzuta. Jungora aldatzen, txandagatzen. Hau aldatu aliketan gora gehien, dezien zuten gehiago, flexionatu eta burua bera. Berriro berdina. Dene, bueno, aguantatu bat zute boso egunduz, horrema segitu, segitu zazpira iristen. Haka mugitzen poliki poliki bat, ez zera ziren, eh? Bale, horrengo aldean, mugituko hanka modu berdinean, baina jungora, baloia hanken artean sartzen, bai? Arko arrasala zai, arrasa botatzen altxa pixka burua, hanka baluzte beste flexionatuta, eta jutenera pasatzen. Jutenera pasatzen, flexionatzen dihoan hanken artean. Bale, lasaitu pixka bat, burua, hatxibera, arko arrasala zai, errepikatzen dugu, lau zei aldiz, bai? Zuek ikusi. Bakatu, iruzpala balita. Ez zima zuten dena bezala, burua mantendu airean, ba burua behia eta jarretzen zute, hanka bizikleta moduan mugitzen, eta tartean sartzen, baloiak. Bale? Bugatzerakoan, lasaitu hankak, jetxi bera, hartu arnaz lasai zurretikan, una eskezen poliki-polikautikan, orduan, urrengo harrikitzarako jarretuko dugu etzanda gortzora, baina altxako gugarria, sakroen inguruan, apetzeko baloia, bai, pelota. Urru, esku apelan, hasi batean, eta jongora hanka mugitzen bakarrik, bai? Lehen ditugu bezala, hartu arrasela zain, arrasa botatzen, hanka bat, flexionatu, eta arrasatzen, urbilu beste belona, bularera. Horren berdin mantenduta, jetxi, lehenengoa eta dure, bigarrena. Asi ganez ezkerrekin, urren otxan da, asiko gara, eskubiarekin. Gogortzen du zabela, lehenengoan eta bigarrenean, hartu zurretikan. Goku goina, garrein paraino, bale? Ezak, belaunen paraino markatu ez gara. Bigen jo. Lehenko pauzuan, igotzeakoan edo jisteakoan, arnasa botatzen bigarrenen berriz, zurretik anartuta. Bale, mantendu guitungo hankak, laro egiten magarra dutan. Bale? Horren guain, nabaretuko gu horrega falta. Horren poliki-poliki, punguera, eskua mugitzen, bai? Arto arrasela zai, arrasatzen jetxi, beste eskuerkin berdina, eta egorrenean, poliki-poliki pila batera. Jarretzen dugu berdin. Azkarrekin mugitzen bat zute, eta zutean besoak, ba, gorputza
agian erriko da alde batera, beste arduan, poliki garrantzitsua da, kontu aldiz mugitzea. Gogortu zabela eskua gora, eskapulak altxa gabe lurretikan, bale, bugatzarekoan eskua goia. Mantenduko ditugu besoak airean, baina mugitu gabe. Orduan keki, arnasa botatzen kunguera hanka luzatzen, arnasatzen, flexionatzen. Gero bestea, bai txandakatzen. Horazen dugu, lehenu betzela, pixkat, oinekin ere. Hanka luzatzean, erakozen taloia, arrasatzen berriz, flexionatzen. Bide jo. Bukatzerakoan, flexionatu hankak. Mantendu oinak airean. Bale, urrego ditan, jugora, hankak luzatzen. Gora kara mantendu oinak. Arrasatzen berriz, flexionatzen. Bestaldera berdina, txandakatzen. Oinekin, zarraiko du nero denu bezala. Bide jo. Vale, lasoi aldiz egin eta gero, jungora biak kombinatzen, baina jungora biak batera mugitzen. Orduan, aktu arrasa lasai, arrasa botatzean, poliki hasiko gara, lehenengo aurreraka. Arrasatzen berriz, poliki flexionatzen. Urren aldean, hankak luzatzerakoan, bota arrasa lasai, baina hainak gora. Arrasatzen berriz, flexionatzen. Lasoi aldiz. Hankak luzatzerakoan aurreraka, kontuz. Taloekin lurre ikutu gabe. Gogortu ondo sabela, lumbarra babesteko, rekaz galtzeko. Beste abai azkenekoa. Eta bukatuko gu oinak goian kolokatzen. Harik eta guetan, nabaitzen zute horreka mantentzeko zaitasunan gazutela, bale, urtun eskua bestela behian, bale? Orduan, jungora hanka jazten. Bat, eta arrasatzen goraka. Arrasa botatzen beraka. Botelea txandakatzen. Hasieran pixka zerekin nahikoa, eh? Urreko lintak gozete pixka bai berago ere ematen. Albazute, baina lurra. Taloiaekin lurra ikutu gabe, eta mugitzen poliki. Jaitsiko gu, baloien altura inoz berago. Bale, urrengo lian, ingo azkeneko eta, urrengoan, jaitsiko ditugu bia batea, burua pixka eta altxata, eta mantenduko dugu alik eta gora lehi, gogortutan dozakela. Ezin duguna gehiago, toleztu belaunak, edo oinak, toleztu pixka belaunak, gora karaman da oinak, nahazute goian edo pixka flexionatuta bai, eta berri prestatean luzatu, eta jetxi, burua pixka eta altxeta. Zaito guantate pixka den gora gehiago. Iruz pala balitan bai. Atxen pixka hartu, eta berri prestatean, hartu balik eta aire gehiena, eta zibotatzen. Hanka pixka berak eragun da. Eta horreia, geroz eta gertuago daukazutenean lurretikan, geroz eta gehiago latuko dituzte adobinalak. Besta bai ezenekoa. Buruan, karga egin eratzen dazute, ba, behia mantendu ustela. Eta bukatzarekoan flexionatu lasai, etxeskua bera, oinak ere, altxa gerria, eta kendu, baloia. Kutazate, gorkutu soa, ondo, apoiatzen, batez ere garria, lurrea, bai. Uten gara lasaitzen gorputza. Oain arte, ez zen uten tripa puzten, baizik eta erikak, bardu nasiko zaitu bain, bai, sabela puzten ari eta bie. Mantene gorputu soa lasaiturik, hankak luze aurrera, eskuak eta zutatzera, gurutze moduan edo, kerretik agertu. Kartonik eta ari gaitena berriro. Poliki zuen herrimoan. Eta ezen zuten gehiago puztu. Eri guzti askatzen poliki hortika. Gurutiko nietara, gorkundu zuen alasetuli.
mantendume bien. Itxita. Azten zate, poliki poliki buruak mugitzen dut batera. Gero bestera. Buruari kolokatu poliki poliki. Eskuekin eta oinekin barruak ekanporaka. Punta talera gutxi, oinekin, eskuekin berriz irikita haitxi, edo erakusten eskua horra ondo ezkutatzen. Alekuna saizen poliki-poliki muturrak, eta urbiltzen belon bat, bulerrera, bizkoekin utxita. Boaletik, zerra neurreko alde, pixka luzatzeko. Zerazuten abaitzen, barun, urbilu barko zenukete pixka bat, gehiago, melano bulerrera kontuan diz, eta kanpo alera ere. Hamar segundokin nahikoa, bale, jute zaitezu ekarko lotzei gutxo gara bera. Baina, behar bat zuten mora gehiago, hori ez dago problemikan. Bietu bat zute postura, zara, sentsazio eroso bat, eh? Luzatzerakoan. Nabaitzen badezute karga tensio gehiagri, ba, orduan, askatu urrundu kasuentan pixka bat, belona bularretik. Kasuentan korputzeko atal guztiak, tensiri gabe, kasuentan eskuak eta hanka, eskubikoa, izan ezik. Gatzen gara momentu batean, bolita moduan, belona murbilduta bularrera, belonen gaine eskuak, eta jute gara kulunkatzen. Arrasa, arrasketa kontratzen dugu bitartean. Poliki poliki erdiek gaitzen gara, eskua beren atzean, irik erdiek gaitzen pixka burua, eta kultza txiki batekin, eseri, bale, sartzen gara, eta jute gara, hankak, zabaltzen, ube godua, izkarra zutzen, barri erdian. Zaten gara, ingiletako zonaldea bai. Alto arrasela sai, arrasa botatzen makurtu burua bere bildu bizkarra. Eta puten gara, luzatzen besoa. Halik eta gehien urruntzen baloia, aduktoretan tensio pixka nabaritu arte orduan, aguantatu. Arrasatzerakoan berriz. Puja sotzen, bi aldiz bai, lan egoa inda, azten gara bigarrena ekin. Bigarrena saitu pixka gehiago urruntzen baloia, do gehiago luzatzen besoa. Berre makortuko dugu burua, bizkarrare berebilduko dugu, baina baloia urbiltzen hori batera. Bai, urbilu zer azute barrotikan, kanpotikan edo gainetikan. Besta, aldera berdina. Bi aliz, alde bakoitzeko, txarrakatzen. Nabezute tensio gehiago nabaretu bikian, ba, erakutsu barko zenukete eta aloia kanporak abestela, nabaretu guztu gehiago iskioti biharetan. Horeki horrek izan arremoan, ba, lebukatzerakoan elkartu hankak. Nabezute betzela, hankak luze, flexionatuta edo oian gurutzatuta, bai? Dutxuko adibidez baloia. Eskubiko eskuarekin, ezkerreko eskua sorbalen parean. Mugu gara, bizkarra luzatzen bai. Arrasa botatzean urrunduko baloia, bizkarra aukertuko dugu eta ezkerreko eskua eskubialdera nago dugu. Hiru aldiz bai, lehenengo aginda. Eskua aurra, gora begira edo beraka, ez zuten bezala. Baina hori bai, sorbala, pedarrera, gaiegi urbilo gabe. Besta bai, ezkerreko bai. Nabetu batzute, tensio pixka zailzalean, baina gehiagi tensionetu gabe. Errepikatzen dugu, bestalera berdina. Eta goiko eskua burraren gainetika, bai ez aurretika. Arrasketa zuen gauz. Baina, kasu honetan,
entzultzerako nazerako gorera hartu arrazela zai, eta joterakoan balio urruntzen edo eskua kontrako aldera ere batean, bota polik-poliki egotik. Bale, iru eta iru inditugunez, ba, utziko balio alde batera, eta jugu gara, bere bilak egiten, sorbalekin aurre atzera, minak amanak ere zuten bezala. Bezkarraztu zen antetu, hasi ez zuten kontrako aldera, kasuetan arrazketa zuen kauz, eh? Baina jarretu, arrazketa sakona eta geldua burutzen. Gugora, belarega, burbitzen, burbileko sorbalera, eta eskua, gora, burura. Pixka, lepo aldea luzatzeko. Hamar segunduz, gutxo da bera, hamar amagoz, ez dut ikusi, eta tensio pixan da behitzean, lepo aldea, aguantatu. Denbora pasatzen askatu eskua, lasaitu momentu ez burua, eta beste aldera berdina. Buruarekin barruraka eta, oza, barkatu, oia, buruarekin barruraka eta eskorekin kanporaka. Eta azkerik, bizkua gora, makurtu burua, tensio bizka burua eta eskun ertea. Mantendu bizkarra zuzen, hartu horra zela zai, korreskatzen poli-poliko otikan, eta denbora pasatzean, azkatu eskuak, altxa burua, begira horrea, eta honekin nahikoa, bale? Eskerrik asko eta ondo izan.